Kaixo laguntxok, gaur jolas bat dakart zuekin. Nahi duzuten erekin jolastu? Adi, egon behar da, Ta buruak harin, Begira, gaur zer dakarten, ezagutzen duzue? Entzun. 1, 2, 3 eta 4, margaritan katuak iten dau miau. Garbitu orraztuta janzten dau, rau, txokolate jaten dau. A ber, zin dagoan hemen. Katua honek, belarriak puntan ditu eta sabela borobila dauka. Nahi dezute berriro entzun? Errepikatu nerekin. Ber, katu honek belarriak puntan ditu eta sabela borobila dauka. Baina, bihurtu zan ate baten moko luzea zeukana eta puntan amaitzen zana. Nahi dezute berriro entzun? Errepikatu nerekin. Katu honek belarriak puntan zituen eta sabela borobila. Baina bihurtu zen ate moko luzedun eta puntan zuena. Baina ondo begiratu ezkero, atea papagaia zen, ego bakarreko papagaia. Nahi dezute berriro entzun? Errepikatu nerekin. Katuak honek belarriak puntan zituen eta sabela borobila. Baina bihurtu zen ate moko luzedun eta puntaduna. Baina begiratu adi, atea bere zen papagaia, ego bakarrarekin. Baina ezin zuenez papagaiak egan egin, orduan bilakatu zen txibia luze bat, igeri egiten zuena itsasoan zehar. Nahi duzute berriro entzun? Ea, errepikatu nerekin. Katuak belarriak puntan zituen eta sabela borobila. Bilakatu zena ate moko luzea, punta zorrotzarekin. Baina atea adi begiratu eskero berez papagaia zena, ego bakarrarekin. Eta egan ezin zuen ez egin, bilakatu zen txibi luzea, itsasoan zehar igeri egiten zuena. Itsasoan igeri eta igeru eta batean rau, tukan batek jantzuena. Ikusten duzue tukana? 1, 2 eta amen. Berriro, nahi duzue entzun? Errepikatu nerekin, beste behin, hasiera batetik. Katua belarria puntan zeukana eta sabela borobila. Bilakatu zena ate moko luze eta punta zorrotzarekin. Baina adi begiratu ezkero berez papagai bat zena, ego bakarrekoa. Eta egan ezin zuen ez egin, orduan bilakatu zen txibia luze bat, igerian egiten zuela itsasoan zehar. Baina etorri zen tukan haundi bat eta egin zion txibiari raus, jan. Ikusten duzute tukana? 1, 2 eta hala. Eta hau, egia ala gezurra, bi begien erdian sudurra. Hurrengora arte.